etorri Gamer Ontxira! Gamer Ontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Bueno, ongi etorri Gamer Ontxiaren 6. denboraldiko 14. atalera, danera 150. atala eta tamales ez dugu aritzekin ospatuko. Ala eta bueno, beti esan beharrekoak esango ditut eta ontxe komentatuko dugu zer gertatzen da. Badakizue, Gamer Ontxia dala Euskal Bideojoko zaleen komunitatea, eta hemen egiten dugun irratsaio hau Twitch kanalean, Gamer Ontxiaren Twitch kanalean, grabatzen dugula astelenetan 5:00 gaur asteartea da, baina atzo Durangoko azokan egon ginen, eta orduan ez ginoan grabatu saioa. Gaur asteartea 5:00 grabatzen ari gara zuzenean, baina honen ostean naiz irratian FM-ean entzuteko aukera izango duzue saioa. 12:00 gaurko egunean, asteartean. Eta gero podcast eta bideo bezala, ohiko plataformetan, ebooks, peertube eta bestelakotan entzuteko eta ikusteko aukera izango duzue. Esan duten bezala, Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerontxia.eus webgunean aurkituko duzu elkarteari buruzko informazio dana. Baita parte hartzeko beste talde batzui buruzko informazioa. Ni Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dago Lander untzu eta betiko bezala, baina Aritz Odriozola ez dago. Eta, Lander? Bai, bueno, gaur aritzek gauza garrantzitxo bodeko zeitzeko egiz esan, orduen bateko gaitxik koporak jain mondetxago. Hori da. Baina, bueno, egun handia. Hori da. Eta, karo, gertatzen dana da, aritzek egiten da bela normalian, realizazio lan guztia, berak hartu da rol hori, ondo egiten dau, eta gu oso eroso egoten gaz entzu hortan, baina, bueno, gauri biliga, ez? Dana konfiguratzen, dana ifintzen, soinua ondo joango da, bideoa, nola sartu YouTube, karo, azkenean zuek hau entzun bakarrik egiten dozuenok, ez dozuek gehiago ikusten, baina hau ikusteko aukera baldin badaukazue, ibiltzen ga komentatzen ditugun jokuei buruzko bideoak jartzen, atzetik, ikusten dugu baita gamerontxia.eus webguneko albistearen irudiak eta detaileak, datuak idatziz, eta bestelako igual tuit bat irtetzen baldin bada tuit hori baita, eta dana joaten ga pixka dokumentatzen. Eta, karo, hor badauka errealizazio lan bat, ez bakarrik gure aurpegiak eta ahotsak eta hori guztia egitea. Orduan, hor gare pixkat bildurtuta, ez? Ez dakigulako ia dana behar bezala irtengo dan edo ez. Bai, orduan igual, txatien dugu genti, ikusten, entzuten, eta zu hori laguntza apurret eskatzekotan gabiz, ia dana ondo doan, arrazoren babado komentela zaita, zaituko gara konpontzen. Baina, bueno, bizkidoz asmoa, betiko moduen ibiltzi da, baina da menek aipatu da bena, amenatzien langiza dauela, eta egiz izan, aritxeri asko eskertu bilako, arritxen ez da horren errezago dana arutie, eta dana sinkronizetie, dana momentuen egotie, bueno. Eta batezbe, gero, tokatze gatzunean hitz egitea, eta sabizenean dana kontrolatzen aparte, hori da netza zaiena, ez? Baldin mazabiz gauza batera, bueno, baldin mazabiz bestera, vale, baina bisa batera hori da benetan merito geixen daukana, nire ustez. Bai, zantzari barik. Orduan, Lander, uste dute hasi aurretik zerbait gauzatxo batzuk komentatzeko gogua zeunkala? Bai, izan moduen, aztion The Game Awards arizek egongo dire, aipatu gendu zen, bertako izendapen batzuk, autagaizetako batzuk, baina betiko lez jaso rumorruen gara izasi da, hasi gara entzuten ze joku agertu leikezen bertako iragarpenan artien, zer ikusi aldugun. Eta, bueno, gauza interesgarri batzen batzuk, badauz, adibidez, zagutzen gendun, aspalditzi dabil hor bueltaka, baina Assassin's Creed Black Flagen, hau da, piratan Assassin's Creed ezagun horren, remastera edo remake ikusteko aukeri deko guantza danez, ze pegi adikako esalkapena sistema barruen ja resinkronizatuta azpitituluagaz, irakurri daiteken AC bat, Black Flag agertu da hortik, orduan seguruenik The Game Awards honetan ikusko dugu. Gero hortik Geoff Keighley da ibildire alako irudi bet zabaltzen, nun ikusten da alako zutabe moduko bat, korpuekaz, eskeletoakaz, eta alako fantasi kutsu bat dekona.
eta jende horren inguruen hasi da bueltaka ia Elder Scrolls bat, Diablo bat, ez dakigu zer dan zehazki, baina dinoenez, igual Divinityren bat izango da, olako hirugarren atala edo ikusteko aukera ditugu, original zinena, hor datu nahikotxu dauz. Gero, bueno, entzun dugu bai, Death Stranding bin, on the beachen, bueno, estrenesan PlayStation 5-erako, eta PC-erako bersioa be iragarriko omen da, egunotan. Exodus ikusko dugu, eta Mass Effecten, BioWaren langile hoi zen bideojoku barri zen, antzeko bideo jarratxiko da bideojokue, ointala urte pare bat, estrenesana, iragarrezana The Game Awards sarizetan, orduan barriro paseko da bertatik. Control bideojokuen bigarren atala beha aipatzen da, azkenien Remedigaz harreman nahiko sendoa dekie The Game Awardseko antolatzaileek, hor bertan egon ziren, ez? Iragarpenak eta ikusten dizien duguz, dantzan ikusi duguz, abestizekaz, Alan Wake biko abesti famatu egaz, bueno, hor natzadan ez, Control B Resonant izenburu gaztenekoan Control hau ikusteko aukeri dekugu. Eta justo duntze, horri inaz, azkenengo zurrumurruek arakatzen, eta agarrero nabil Half-Life asturratxu emoten. Ez dut uste, nik agartuko da nik The Game Awardsetatik, baina Resident Evil 9 leak batzuk zabaldu ebazan pertsona batek, epatu dugu Half-Life zen, Half-Life isa entzuten gendun, ez da? Kode izenagaz, baina Half-Life zen izenagaz estreneko zan bideojokue, The Game Awardsetan iragarriko zala epatzen dugu, eta gero martxoan estreneko dela. Ikusko dugu, abia, hone bai ez teko lapizu handirik, baina ikustu eurreko bideojokuek, horrek bai pasiko dire bertatik, eta ikusteko aukeriko dugula. A ver, hori izango da astaukara hontan, ez? Hori da, abenduaren... Astaukara lehen hau, ez? 11 hemen 12. 12, hori da, ostiral goizaldien izango zan berez. Hori da. Kerespana bien ordu bat erdi olako zerrazten da. Claro, estatu batuetan izango da oraindik 11, guretzat ja 12 da, ez? Hori da. Bai, betiko moduen nahiko ekitaldi luzi izango da, hasierako ez, sarreratxu luzi duko deu, gero, jungo dile iragarpenak eitzen, beste sarizek banatzen, ez, kategori desberdinetako sarizek banatzen, orduan azkenien, nahiko ekitaldi eta zuzeneko luzi izaten da, ez da proposena ordu honetan ikusteko guretzat, urrengo gunien, bilko gara purrute gurre moten eta iragarpen honek aipatzen. Bai, badakizue landa jarriko dala metraieta moduan, ez, urrengo egunean, eta egongo di albiztiak etengabe, bata bestearen atzetik, ziur, eta gozada da, ez, eskerrik asko Lander, osea, benetan, Izaten da flipantea. Nik ez dute, bueno, azkenean bentsate ez ditut ikusi zuzenean, de repente aiagatzen gatzu Landerren, albiztea, bestia, pam, dana bere bideoakin, onda salduta, zalantza guztiak argituta, eta esatu zu, jode. Tipo honek ez da bela lo egiten. Hain denbora gutxian nola, ez? Intzenki hori guztia, bueno. Gero la sartzen da katbatxu bai, Bueno, gero aldatuta, listo, ez? Hori dauka hona, bai, onlineak. Ez da aldizkaria imprimatu behar. Hori da. Bueno, horren zain be, bai, ez da? Bai, ni betxeko gotu nago betikoa. Ekizu, niri The Game Awardsek eurek ez toztila horren besteko ilusina etzen, baina bere inguruen dauen iragarpenan zera honek, bai, orduen, urti ondo bukatzeko, zebagabiz, egunotan adibidez dagoelako albiste oso potenterik bez, eta holan jarraitzen dugu aportxu betez, gure albiste gize oingoan, albiste txiki asko osatute dagoela esan leike, baina, justo Game Awardseko azkenego matraka horretan, bai, horrik usko dugu urteko azken iragarpen handizek. Izan leike zentzu batian be bai, ez? Oin nola dien Game Awardsak eta jendia be igual ja badakizelako gabonetarako zer eta oin geratzen diela, ez? Ikusi dugu abenduan segunera zeren estrenaldiak. Egun hortatik aurrera, 12, 14 esan, ez? Eta egun hortatik aurrera, etxeguan ezer. Ja, berandu zatoz, ez? Eta ja, inork ez dago argitaratzen joku bat. Hori da, bai, gero, eske, suposatziot, merkealdizetan da hor bai erosko dizla joku, baina, klaro, joku barri potenterik ez dugu ikusten urte bukaeran, gabonetarako erosketan akeine dauz, gabonetarako espero duzuzen be bai, norberantzako opariz edanien, zuia indozu erosketa hori segurunik, edo bestela merkealdizetara itxabaten zabiz, oporretan jokatzeko. Baina bai, estrenaldi aldetik be nahiko urriz izaten da bendu orokorrien, betiko baten gabizena, urte bukaera arantza iraien, urrizen, azaroan, jasaten gabiz. Hemen dauz estrenaldian dizek, ekubertzetako kanpaineri begire, eta bai, abendu beltzen da momentuen, apurrete ritmoa geldotu izan da. Eta irauten dugu gitxi gara bera, urtarril bukaera arte, hor jazten dizela barrero topera estrenaldian dizekaz.
Hori da. Ba, nik uste dut hau honekin hasi geinkela, ez? Bai, arrazori parik, ni gaitzik albistin ganagoaz, eta badozko Hagen batzuk, moldatzen naiz. komentetakoa. Hori da. Oso ondo, kareta saiatuko naiz sartzen, eta gero saiatuko naiz albisteak ipintzen. Orduan, saltoan ostian ikusiko dugu. Ez da presarik. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Eta bai, badirudi hemen garela. Eta lehengo albestia neri tokatzegat. Orduan saiatuko naiz hori nere pertsonalitatea bikoizten eta hitz egiten honi buruz errealizazio lana egiten duten bitartean. Eta bueno, ikusten duzuen bezala, ez? Hemen daukagu alde batetik, begira zaretenok, ikusiko duzue nola albistetxo bat dagoen Landerrek botata ja honi buruz hitz egin da, baina podcastean ez dugu aipatu. Orduan ingo duguna da trailerra ipingi, eta aukera daukasuenak ikusi bestela, aukera daukasuenak zeuek ikusi trailerra berezitsua dela esan leike. Kasu honetan, Creative Assembly Studioak eta Sega argitaletxeak Total War Medieval 3 ezagutarazi dozkue. Total War frankiziak 25. urteurrena ospatzen dau, igual Steamen edo ikusiko zinuen badarela beherapen berezi batzuk azkenengo aste honetan, eta bueno, hori da arrazoia, ez? Orduan, saga hone dauzka ez dakitzen bat joku, baina da barbaridade bat, gainera gero joku bakoitzari etaratzen duten espansio guztiekin pasada bada. Orduan, nahi baldin badituzue begiratu eskaintzaro beherapen honek eta ikusi zerbait interesatzen jatzen, ze azkenean Total Warrek badaukana da nahiko barietate, ezta? Ez dakite, Lander, zu nahi dozunean, txak, sartu, Bai. Neu, enaz ibili horren beste Total Warrotan, batez oso txarran azalako, Shogun bin, Medieval bin, ibili nintzen bere garaitzen, Warhammerrenak probetan saiatu naz, baina azkenean dire jokuek dauzela oso ondo, gehizena bentzet, eta batzuk esanki sartu da bela esan bierra dau. Baina, deki horren komplexutasun maila handize, horren beste ordu eskatzen da bez, batez be, estrategia joku dire, eta normalin ikesteko, oinarzi ikesteko, da partida luziekaz eta ordu pillo eskatzen da bez, baina batez be Total Warrak dire, ez dakeri bet, ez, eta zeragon mundu mapan barreneratute, orduek, egunek, astiek, eta gehiago, bai, orduen partida batzuk oso luziek izelek, ez. Askotan aipatzen da badibidez Civilization dalakoak, ez, dizela nahiko partida luzik eskaintzekoak, baina sagonek Total Warren kanpaina potente batek, ondino gehiago batzule iraun, orduan, bueno. Bai, gainera dana, ez, borroka prestatu, borroka aurreti daukasun guztia, gero dana posizionatu, gero hasi, poliki, pasada bada. Bai, ni behibilitzan nago gola suelto batzutan, medieval lehenguan uste dute bai, eta gero ibilinitzan baita Warhammerreko bigarrenean. Eta hori zuk esaten duzuna, azkenean exigitzen duzun denboria emoteko pres baldin bazare, oso gozagarria. Ni bebai aurretik, denboraz gehiago kintaola, Warhammerren Dark Omen, jolastu neban. Ez dara Total Wars bat, baina da, basikamente Total Wars bat da. Bere garaikoa, oso zaz bat, eta bueno, roi hortara, eta baita, azkenean zuk esaten duzuna. Zailtasuna eta hori estilokua. Bueno, esaten dabe, Total War Medieval 3 hau, existituko dala, existitzen dala, baina garapenaren lehen fasetan dabiltzela aitortu dabe egileek, eta oingoz, aurre produkzioan bakarri darela. Iragarpen bideoan sinematika hau, oso landuta dago, ikusteko erdiaroko girotze potente hori dauka, eta argi dagoanez, sagaren azpiatal maitatuenetako batera itzultzia nahi dabe, 25. urte honekin edo. Bigarren Medieval Total Warra 2006an estrenatu zen, eta lehenengoa 2002an. Orduan jagare berbetan joku bat daukana isa, 23 urte, eta bueno, saga oso luze bat, esan dugun bezala, gainera oso prolifikoa, joku asko etaratzen dituana. Egileek ohiko adierazpenak inditue, azkenean behin betiko sandbox perfektu hori izango dala, Total War historikoen berpizkundea, bueno, bai, ze izango da, bez? Gainera, oraindik produktua bez baldin badauke, dana ona. Ikusi irudirik, ez zebez jokuena orduen ondinoko hau luzerako da. Hori da.
Daturik garrantzitsuena, Warcore deitutako garapen motore bat prestatu dabela. Ez dakigu asko, ala eta be, ematen dau PC-tik aratago erabili nahi dabela, ez? Pentsatzen dut beste plataforma batzutan, eta abara. Hori da. Bai, espetxe dute ja kontsolatara benetan moldatzeko asmoako dabela, batez honek interfaziek ez jokuenak, Total Warrenak nahiko komplexu dire, guztizko eskatzen dabez, horren petxera zentsu horretan hori nahi dabela, baina igual gaiu mugikortarako bai, ez da? Ja, ikusten gabiz, eskoten epatu dugu, gaiu mugikorrak eros eta joku potentio mugitxiko gai dizela, eta, claro, Total War bat nahikoa proposezen leike, ez? Ukipenizko pantalla baten jokatzeko, zango neke. Bai, eta gaur egunez, gero eta finduago darela aparatonek. Bai, eta moldagarri izan azken finean, bai, alde batetik grafikoki seguru, izango dela oso ikusgarrez eta bar, baina hori jaizteko, eskalatzeko aukeri egaz, bai, kontsola sumi hauetan, Switch B edo Xbox Series S alakoetan abilpentsetan, baina alde berien mugikorretarako moldatzi errezago da. Bai, joku honetan espektakularrena bere garaian niri pentsatze jatan, hori ez, daukosela sekulako ejerzito handi bat, ez da gizela hasien, baina tropa desberdinekin, eta alde batetik eta bestetik, eta gero, gai zinean egiteko zoom, eta ikuste zinean borroka individual bat, ez? Eta hori lortzen danean, esan dozu, zelako pasada, ez? Bai. Nik uste, nio sepatuteko tela, baina bat ez Warhammerren, Total War Warhammer trilogitxu deki, eta hor dauzen, izaki danak, animazioak, ze ondo dauzen egin jalde danetatik, da, astakari bete, nik ikusteten bakotxien. Ez bakarrik izak izan, baizik eta euriko kaleko bai, baina pasada bada, naiz eta gero, tropa mugitzerakoan berez nahiko simpli dire, baina euren aberastasune zelako detaile maili edekien, baina beretan ikusteko da. Bat ez Warhammerren sali bazara ikusteko da. Claro, es que Warhammerreko ondo enkajatzen dago, zentzu hortan. Horrete gaitxik, ez? Da, azkenian joku bat emoten dago bata bestian denendako eginda darela. Vale, hori da. Eta esaten dabe, irabagarpen gehiago eukiko ditugula, aste honetan, ze Creative Assembly esaten dau, honez gain, badaukala beste obra bat eskuartean. Eta badare zurrumurru asko, entzun ditugunak, alde batetik fantasia frankizia ezagun batean girotuta egongo dala, esaten da iturri batzuk, eta karo, oin ikusita, Total War Warhammerren arrakasta hau, batzuk oso argi dauke Warhammer 40K izango dala, 40.000, azkenian azken urteotan nire ustez gain hartu dotzana fantasiri, eta titulo hori sartuko etedan, bai, baina beste batzu be, badinue Star Wars unibertsuan girotuta egongo dala. Eta, karo, hori be oso egokia da, beti egon die Star Warseko estrategia jokuak ez, hor, eta de hecho, mod batzuk badare Warhammer, Total Warren markatu, Star Wars sartzen da bela, ez? Hori da, bai. Nik uste medieval pin zala ganera, Star Wars, Total War mod esagunena esango dugu, gero gehiago bango dire, baina hori da esagunena. Eta jentiri pila guztiako, egiz izan, Star Warsen unibertsua gauza bera, ez? Warhammerra gazparzan da moduen, dekozuz faksinio piloa, unitate piloa sartzeko hor, planeta desberdinekaz girotxe asko bai, orduen aukera oso nahi zengo zen, eta falta mota nire Star Warsen estrategia joku ganera, gaur egun egiz da igual lehen baino aniztasun gehiago ikusten dugula, ez? Izarteko gerran hor jokuetan, bai EA hartzen dabelako Ubisoftek eta beste estudio batzuk, baina estrategia arlo hori nahiko astute itxi da, eta orduen hartxe Creative Assembly eta Total War bat itxi eurekaz batera, itxela izango zen. Hori, eta kasu honetan, albiste honek be, ematen dago argituko ditugula abenduan 12ko goizalde hortan, ezta? Hori da, bai, hori da, beste iragarpenetako bat izango da, ja, ez da buena, bai, ez da zurrumurru bet, orduen, gauzi izango da, ia medieval irun antzeran badabizten joku barri honegaz, hau da, oineko aurre produkzioan badauzen, eta urte pila etxaron bierko dugu zen estrene arte. Baina pentsena jot, ez, eta hau urbila egongo dala, ez dakitz. Bikain. A ber, ze erakusten dozkuen, eta esaten dotzut, nibe hor nago berotuta, baina seguramente ez dut hartuko Warhammerren, Total Warren irugarrena, ze ez dut eukiko astirik, daukat bigarrena, enaiz ibili praktikamente, eta deitzen doz, eta 15 eurotan irtetzen da, baina, ez dakit. Etxunik esolez, lehenko eta irugarrenako taz. Betiko bai, Humble Bundleetetik lortute. Zakitetena, gure Steameko familizen kontutik, irunek batzeko aukeri dikun.
begiratzeko Bai. idea ona da. Dakit ez daukatela, segon ez begiratzen egunotan eskaintzatan, eta badakit ez daukatela, baina ez dut begiratu egia esan, haber neukan familiko hortan, eta bai, ematen da total guaziru badaukatela, bata be bai, eta seguramente zuk orduan bi aukiko dozu. O nik ez daukat bia, igual, eta daukat bata. Igual hori izango da. Hori izango da. Bai, justo Warhammerren Total Warran gozarik onena da, trilogi hori fusión eitzen da, batu eitzen da. Bai, Bai, ni joan, bueno, igual bigarren malortu dako da. Ja, horan zorik ikutzeko. Bai, hori oso guai da, eitzen da bena da, hori, mapak, unitate, fakzioak, danak batu, eta kanpainie azten joan da, azkenien. Jo, pasada bada, Ez que oso ondo dare, adibidez niri esate dut, Dawn of Warren oso salia izan itzan, beste guztiz estilo diferentia da, ez? Hau da ejerzito erraldoiak, bata besteren kontra, egia da gero txikitu leikela, azkenean puntuazio bidez doiala, oso Warhammeren estilora, baina Dawn of Warren oso ejerzito txikiak ziren patruiak, scouting, taldetxuak, eta beste estilo basan, baina asko disfrutau neban kanpainak. Baina luze egiten da, azkenean denbora asko dedikatu jatzo. Eta hori, espaldin badaukasun momentu honetan denbora asko, igual zulo handia izan leike. Baina, bueno, gustatze jakonari eta astia daukanen entzat, Total Warren sartzea, aukera bat izan leike. Bai, edo bestela Dawn of War lau beuko gulaster, pastan hastien, uste dut erakutsi bien historizo traler barriz, hor, nik ez dakotola da zorik, Loriena eta historizoa Warhammer 40 baina, esan da, Primark bat, esan direnek espazioko marinien unitaterik potentienak izango zirenak, hor badauz jainko batzu dizenak. Oin nabil pixka kontrolatzen fantasi bestela, rol joko egaitzik, ez maikoak, eta 40.000 ez dut kontrolatzen. Hori ze, justo lako barritxasun handizitako bat, Dawn of War lau honetan izango dela, hori, ez da, unitaterik potentienetarikoak kontrolatu lako izan, lehen aldiz, bideojokuetan zen normalien honek aparte geratzen dira, ez? Orduan, bueno, nahiko txura politzeko bentxe laugarrenak, hirugarrena ez esan porrotan hostien, bueno, hau ja beste alde batetik doa, ez? Dawn of War, komote dugu moduen. Vale. Oso ondo, nik uste dut honekin beste bigarren albistera pasatu gainkela, Lander. Bai, ganera apuruetu ustekabien arrape gaitxu. Berez, igandien entere ginen honetaz, baina atxoko durango kasokako kontu gaz netxon kasuskorik egin. Baina katxojiro jarra da, garatzei Japoniar ezagunek, bandai nanko eta teken sagile itxiko da bezala iragarri deu. Dinonez, horre, sare sozialetan partekatu dugu oso mezu luze bat, Twitterretik eta beste sare sozialetik irakurri galitzen dugu. Eta urti bukatu aurretik itxiko deu enpresi, berez, tekenen 1984 urtetik ibili da lanien, lehenengo besteri parik, hor taldin sartunde, lantaldin sartunde, baina hirugarren atalan zuzendarizeteko bat izen zen, hau da, teken 3 da nik uste dut zagako betxet zarran hartien mitikoena, eta jara da hor zuzendaritzan sartunde gozan, eta horretaz aparte, beste ja ondorengo atalatan, 4, 5, 6 azpida sortzin, zuzendarize, koizlie, aholkularize, apurrete oso barneratut egon da orokorrien, baina tanetariko lanak eta harturak hartu deuz jaradak. Berez, dinonez, tekenen 30. urte hurrenagaz batera, sagatik aldentzi izan da bere helburue, pasadan abenduen, bete bazen 30. urte tekenek, eta horretiko naba, hainbat, kimen eta haitzen ibili dire, eta eta hor hartu intzen dugu jaradak, asaldu da benez, urruntzen azteko helburue. Baina berez, azken 5 urteetik ardura honek beste sortzaile batxuri emoten ibili da, ekoizlea aholkulari lan honek beste batzugan, ez, delegetan hasi da, apurke jara da, ja hori euki dauelako buruen. Ze, bueno, asaltzen dugu, mesuen hurbileko lagunek eta bere inguruko garatzaileek galdu indabezela, hilditzelako edo erretiro hartu dabilako, azken urteotan. Adibidez, oin dela azte batzuk aipatzen gendun, Tomonobu Itagaki Team Ninjako arduradun nagusi zen duzala, eta justo jaradak idatzi otxon hor mesu potente bat salizuletan. Eta orduen, horregaz hasi dela pentsetan, ebile dela pentsetan, garatzaile moduen, geratzen jakon denpora horretan, zer sortu nahi daben, zertan ibili nahi daben bere azken urtietan, eta orduen, azken erabaki deuela, teken berez iztie. Egize da, jarada ez dela tekenen bakarrik ibili azken urte honetan, urte
luzez Bandai-Namcoko beste saga batzuetan ibili izan da, adibidez Soul Caliburren, zelan ez, beste borroka jokuen saga bat izan da, baina Ace Combat, Pokemonen Poken Tournamenten, Dark Souls 3ko aholkularitza lanak egiten den ibili izan bere garaizen, Tales of Arise, ezin da azkenien, bai, garatzaile japoneran artien izenik ezagunenetako bat, baina Bandai Namcon ja ustut rol oso potenti eduki dabela jaradak, eta orduen kolpe gogorra izango dela eurentzat. Ganera publikoki beti izan da oso sortzaile potentie, danetarik etxen dibili izan da, txapelketetan parte hartunde, edo nahiko bitizo barregarrizek egin Sakurai egaz batera beste olako garapenari buruzko dokumentaltxuk eta etxen izan deuz, apurrutametarik pertsetan ibili izan da jarada, eta orduen, dinote moduen peni izango da, batez be Bandai Namcontzat, ez? Alan dabe, ez dakigu bideojokuek guztiz itxiko da bezan, dinonez, laster bere helburu eta ideia barrizek aditzera emango deuz, jaradak. Igual ez dela bideojokuek zer ikusi didekoen zer, eta beste arlo batzuetan murgiltzen dela, auskalo. Honeri lotute, DJ lanatan ibilko dara baipatu dugu, eta Tekenen 30. urte hurren hau ospatzeko bere Final Mix moduko lako ordu beteko, abesti zerrenda bat argitaratu dugu, usto SoundCloud bidez, horre, albiztitupeko duzu, Orduan zentu horretan behin nahiko interesgarrez ez, ikusten da jaradak etanetarako eskuedekola. Komentan dute moduen, nahiko albiste potentia azkenien jaradalako izen oso handi bet, eta egiz eta oitxu indala, Teken barrun egoten, baina, beste sormen arlo batzutan sartzeko asmagoa deko, luego jarraitxu berko da, bere bilbide eta iesarretzen daben. Baina, peni ebe bai, egiz esan. Bai, kostako jakon gainera, ez? Japoniarre dauken estilo hori lanerako eta negoziotarako eta hori dana, nola justifikatuko zeban hau, ez dakit, igual beste nivel batian dagoen jende honek, ez? Diferente diko da bela, baina bai, nik usteot pertsonalki ulertzeko da dela, ez? Zerbait ezberdin egin, berai aukiko itxu 50 piku urte, ez da? Eta hori, nahiko dau, zerbait azkenengo, ez da gizela esan, azkenengo puntza hundia emotia bere sortzaile karrerari, eta gainera ikusten dana, ez? Baldi madri laulkulari eta bezala, eta seguramente idea asko eukiko ditu. Bai, disposizio jente pila esagutuko da azken finean, ez? Idea aurra da atzera, bai, saliekaz, bai, beste garatzai batzukaz, orduen, seguru, ideia asko eukiko azela bueltaka urte luzez, baina, Tekenen, ez da hitz, erosotasun edo zutinezu moduen, Japoniarran estilo negaz, ez? Batez be, leialtasune enpresieri eta, ez? Da bizela hor, beti egon bizara topera zure enpresin alde hitzen, igual, kostengo jakon alde hitzi, euskalo. Baina, posten az, betxete, hau nahi izen badaben, gana ipatzen badan, kenkutara egaz egon zala, hau da, PlayStationen sortzailegaz, eta berak komentutxola, ez? Igual, buelta bat emon birko jakola, eta hortik aldei nahi badaben, aholkatu injotxon, alde hitzeko. Orduen, bai, petxetagot urte luzez bueltak aukida ben gauza dela, eta, azkenien, pauso hori emon dugu jaradak. Oso ondo. Bai. Bueno, eta ze moduz atzo, ez? Atzo Durangoko azoka, ordu batzuz gamer gela bat egin zinuen kabiagunean, rolariekin batera, eta gero beste batzukin batera, eta, entzuteko desiatzen dago. Bai, urtero lez, hori ze, Durangoko azokan bildu ginen, kabiagunien, egize da, oingoan beste leku baten kokatu da bela kabia, azken gurtietan justo, ez, landako guneko hor erdizen, egotezan areto nagusi zen parte hartzen gendun, oingoan ondoan geratzen izen dan alako eraikin batien egon da kabia, eta gu bertan ibil gara gemergelia eitzen. Eta bai, batzen duzuna, atxo egun oso amon gendun bertan, goizeko 10 erdizetan hasi ginen gemergeliagaz, gero bazkaltzeko deskantxo dukin baina bukatu gendun arratsaldeko 7 erdizek bueltan. Eta oso balorazio ona etzen dugu, nik, elkartetik, jente pila hon ginen, batez behun miek ez, baina tanetarik urbil biakun, euskarazko bideojokuek ezagutzera, guk eitzen dugun lana ezagutzera, eta hori bakarrik ez, rolariakeko kidiek egon ziren bertan bebai, euren rol partidak euskaraz eskantzen, horretan jente asko animezan, da nik uste dut oso ondo pase biela orokorrien. Osak, azken finen da beste bide bat, jentieri ezagutzera moteko ez, eitzen dugun lana, eta aparte, eskaintza hori aurkezteko, eta holan, euskerazko edukizen mundu honetan barneratzen jarraitzeko. Horregaz batera,
rolariakeko eta gure elkarteko kideekaz batera, arrobiak azolako sortzaileek eta garatzaileek egon ziren bebai, euren bideojoku batzuk ezagutzera moten, probetako aukeri eskantzen, eta holan beste dinamika bat hartu dugu bebai, ez? Azkara bakarrik, elkarkidiek eta apatu dana, ez? Euskerazko edukizek sustatzen ibiltzen garenok, baizik eta garatzaileek, sortzaileek bertan dauz, euren produktuek ezagutzera moten, orduen, zentzu horretan bepozik, zeia moten dugu beste aurrera pauso batzuk moten gabizela, ez? Aurrera hitzen zentzu honetan, eta, bueno, esken finien, jente egitza aurrakartzen gu gana, eta aldi berien, jente egitza gana iristen, ez? Hori dala gure helburu esken finien, osake, oso pozik eta giro derrien ibil ginen orokorrian. Eta Lander, esan baldi mareke, azkenean lehenbe, euskal kulturaren parte esan, zela da, musikia batez ere, liburua baita asko, eta karo, igual falta da alde batetik audiovisuala, igual izan leikenak, ez? Pelikulak, seriak eta gero eta gehiago ekoizten diela euskeraz, eta falta zan esatia handi bazan bideojokuena. Nik uste baietz. Alderdi hori, azken urtetan gainera asko azten da bilena, nik uste dute interesgarria dela bertan egotia, eta hori be euskalduntzea guk, ez da? Gurera ekartzea. Zalantzari parik, ez? Nik uste estigma hori gainditu dugule, bideojoku kumintzako dire, edo denpora pasa hutze dire, hori, dana pizkanaka gainditzen goaz, orduen Durango kasokalako leku baten egotie, leku eukitzie. Ez gupakarrik, baizik eta, epatu da moduen, garatzaileek oso garrantzitsu da, eta zentzu hortan aurten nahiko albiste onak eukiduguz. Alde batetik epatuko dugun bideojokuetako bat, esagonek lehen aldiz, ez? Bere erakus maiz eukin da bela soka barruen, bideojoku hau probetako aukeri egon da, Pasterka, uri gabeko herria. Eta honek lehenengo biderraz ala egize da igual Eluiarrek eta beste argitaletxe edo erakunde batzuk bai eruan da bezala nono izeuren bideojoku txikiz hauek eta baina gehiago zirela, ez? Serious Games edo showme txikizeri bideratutako bideojokuek, ez da Pasterkan kasu, Steamen argitaratu dan bideojokue da. Eta orduen, ja hor beste txoko bat lortzen gabizela, ez? Dinuzunen arire. Baina ez hori bakarrik, bideojoku eletutako beste ekimen batzuntzako leku ebegon zan, ze larun batien bideojoku sortzaileek izeneko ekimenaz jarraitzeko, ez? Ekimena jarraitzeko aukeri egon zan, kabian bertan bebai. Bertan hainbat bideojoku aurkezten egon ziren, bideojoku garatzaileek barriro. Eta danak euskeraz egon ziren ganera. Alde batetik aipatu dudan Pasterka hau ekuiden duen bertan, Bartxolo dekun, nozan, ez? Jaguk ezagutzen gendun garatzaile bere bullet hell edo Danmaku estiloko bideojoku aurkezten, egiz izan, bai ala bai aipatu bierrana eta bai ala bai ikusi bierdana. Ze, bueno, da alako tiroen infernu estiloko bideojokue, baina aldi berien euskal mitologizegaz gustartzen daben titulue. Eta hori probetako aukeri eukien duen, hori ezagutzeko aukeri eukien duen Bartxolon aldetik. Eta benetan, baina etxuet, Don Patxi edo Ikaruga moduko jokuen, inoz probe bat dozuzan, ezagutzen bat dozuzan, estilo hartzen daben joku oso soroa da. Eta bertan, euskal mitologiko laminen konta irakatzen dabe, batez be, alako historizoneko berezitxu be kontetako, eta hori bakarrik, hizkuntza aldetik be oso berezitzala esan biharra dau. Jokue Pasterka, euskeraz bakarrik estrene da, ez da beste hizkuntza baten bez, baina, horretaz gain, jokuen aukeran barruen, normalien ez zibitzen garela, sartu hizkuntzatan da aukeratu euskerie, eta bar, ez amendeko guna aukerie da, edo batuan jartzeko, edo euskalki zen, kasu honetan, Bizkaieran zen zubereran. Protagonistatako bakoitzak bere euskalki zen ditzen dugu berba, da orduen testuek hor aldatu ditzen dira, moldatzeko modu batera edo bestera, eta zentzu horretan nahiko lan berezize eta, momentuz bakarra injeu, Bartxolok, osake, beretan ikusteko da. Joku ganera nahiko merke estrene da Steamen, esango nik €5 eurotan lortu lehekela, baina harin jau demoa probetako aukeriko bai, osake hor, nik uste asmatu da bela, garatzaileek ez. Osake, berdan, anime, probe eta ganera gure euskarazko bideojokuen zerrendarako beste izendapen beste joku bet tekogu Pasterkagaz. Eta gainera hori zuzenean euskera ez dana eta bakarrik. Eta esan behar notzun, nola garatu daen, ze motorrekin ero, esan zotzun? Guztot godotera zen dagoela. Ez duz, parkatu, Game Maker Studios. Game Maker Studios, Bai. Hori da, bai. Aurkezpenien aipatzen dago esan ez, bere inspirazio iturrizek, zelan azizan bideratzen dago dena. Adibidez, Bartxolo, naiz eta indi garatzaile, bakarkako indi garatzaile izen, gure euskal game jamatan parte hartu dugu aurretik. Lehenengo game jamien kolore izeneko
joku bai. nahiko txukune sortu eban, bigarrenien Gogoratzen dut. zu txakurra sortu eban, beste joku oso berezi bet, eta bueno, ikusten da, Baktxolo berak, buk aizokora izenagaz tope leike sarietan, joku berezi zen alde itzen dabela, orduen, hau bezkartzekoa, normalien, egiz da, eskola garatzaiek, joku komertxala hauen alde itzen dabela, normala da moduen, jente irakatzeko helburu gaz, baina Baktxolok bere gustoko titula gartzen dut, bere gustoko pidi garatzen dut, hori gora ipatzeko da, zalantzari barik. Eta izpiekin itzen dago, keinu bat itzen dut koloriei baita. Bai. Justo horrek zian, urdina, gorria eta horixe. Hori da, bai, pertsonezitako batein nahiko erabiltzen duz horrek, eta horregaz jokatzen du bastante. Egiz da jokue ez dela bapes erreza, ze justu atxo gemergelan jarri gendun, da batez behu metxik izindak asko sufritzen ibiltziren, baina apurruet horretaz doa, da eundaka tiro saiestu biorotu dozuz zuerasetzen zabizen bitxartien, dana dire buruzagizen edo bosan kontrako borrokak, pata bestin atzetik. Orduen asko eskatzen daben joku da, baina behin kliketzen da benien, gozatzeko, egiz esan. Bitxu. Norbaitek dino txatian goti. Goti, bai, honek norbaiten estiloko bideojoku dire, bera badabilela alako antzeko bat garatzen, estrelitzia, orduen hori betorkizunien jasoko dugu euskeraz. Alan dabe, aurkezpen hartien gehiago egon ziren, bestalde Taxania berriz berpiztuta ikusteko aukeri dugu Codesyntax enpresa ibartarran eskutik, eta aspaldiko proiektu bet, batez be mapa gintza aldetik eta prestebina ondala urte piloa, gero, aurtengo martxoan argitaratu bien, albizti datxe gendun, ikustu dirratxaian baipatu gendule, baina azte betera izti erabaki bien, gero aipatuko desegaitzik, eta bin barriro, Taxania esango dugu 2.0 bertsinoa kaleratu dabe, egunean behineko garatzaileko Codesyntax egunean beinen atzien dauen enpresie da. Zer da orduen Taxania? GeoGeser estiloko bideojoku beda, hau da, agartuko jakuz, kokaleku bet, irudizien bitxartez, eta gero gure helburu izango da hori mapan kokatzie. Alik eta azkarren, alik eta zehaztasun gehitzen dagaz eitzen dabenak, puntu gehiago jasotzen deuz, eta gero, gunean behin gazpazten da moduen, eguneroko puntuazio tala dauz, elkapena dauz, hortez aparte lagunekaz talde pribatuk sortzeko aukeri dukogu bata bestien artien pike hori sustatzeko. Orduen nahiko txukune da, egunien 2 minutxuko asko jota, 2 minutxuko partida proposatzen deuz Taxaniak, agartuko jakuz 2 kokaleku, bat ezingo da Euskal Herrikoa, eta bestien nazioartekoa, orduen, horrekalik eta azkarren kokatu bierko duguz mapan, eta hori izango da azkenien jokuen ardatz nagusize. Oin, segaitxik, itxibi izan zerbitzarizek esan dugu martxoan, geuzi da, asaltatzen bertan, Lucio Fernández arduradunek aurkezpenien, lortu biela, espero ez bien arrakastie, lehenengo egunetan ja 400 bat, edo guztuta epatzen bala, 100 erabiltzaile batzen patuiak izela, baina hauren garai harteko bertsinoak erabiltzen eban azan Google Mapseko azpiegiturie. Orduen, Google Mapsegaz eta Street Viewgaz kokalekoak agartze ziren, zuk mobitzeko aukeri ukitzen duen bertatik, Street View erabilitze, apurbet, geiz autopealizeteko, igual kartelen bat begitzuteko, talako gauzek, GeoGeserregaz pasetan moduen. Baina, klaro, horrek diru eskatzen dutzien, eta horren beste erabiltzailegaz, bantzadan ez diru egaltzen hasi ziren, eta erabaki bien mostie, eta alternatiba bat bilatzie. Orduen, azkeneko hilabetietan alternatiba horren bile bildire, eta kodeirekiko beste alternatiba batzutan tope dabe euren lekue. Orduen, adibidez, OpenStreetMap eta Wikimedia erabilitze, txeko proposamen hain dabe, ez da zehazki bardine, baina beste GeoGeserren bidie jarratzen daben proposamen hain dabe. Orduen oingoan, mapatik mugitu biherrien, agartuko jakuz 4 edo 5 irudi, angelu desberdinetatik adibidez puntu edo kokaleku ezagut batenak, eta guk hori, barriro mapan adierazi edo kokatu biherko dugu. Hortaz gain, claro, ja hautan aldatu da, ja ez da Google Maps, oin OpenStreetMap erabiltzen da, eta honek beren bugadekoz, partaidiri euren laguntzi eskatzen dabiz, ze zukedeko aukeria esun nahi duzun tokizen argazikatara, eta hori GPS bidez kokatzeko, orduen holan leku ezagunek eitzen jarraitzeko, da joku hori beste aukera batzuk eitzeko azken finien, ezta? Taxania guztiz doakoa da, euskeraz dau, eta Android zen iOS gaio mugiko hartan topeko dugu, orduan, ja martxan dabil, uste dut, barriro, erabiltzaile nahiko txugatzen dabizela, osak horreteko zube probetako aukeriez, benetan merezi dugu, zalantzari parik. Oso ondo. Vale.
gehiago, Bai, zenbazeren gehiago, ez da? hori da, honen Ese- bidizoak ez dugu justo, ezin dugu irudirik Bai. eta erakutsi, ze bertan aurkezpenetan bakarrik ikusteko aukeri egon zan, gero gizeak emergelan begon zela parte hartzen, baina arrobia ikastolatik be hiru aurkezpen ikusteko aukeri eduki gendun. Lehenengo Dondanger de Boss eduki gendun, ez aserretu nagusia, ez izango zena, euskeraz. Eta bueno, dalako plataforma jokuet retro estilokoa, Mario hartzen da bezpin ezin ituritxe batez be, Mario Wonder interfaz aldetik eta lan, baina deko berezitasun bet. Gu izango gara bulegoko langile bat, eta gure helburue plataforma hartien eta aurrera itxien hartien, izango da nagusize ez aserrera hastie. Orduen agertuko jaku maila bakotxin olako tabu edo muga bat, adibidez, ezin gara busti, ezta? Eta orduen maila horretan, egongo dire edo lakuek, edo piztina modu igerilekuek, edo besterik barik lurre bustitxe egon leke, eta orduen olako oztopoak saiez nahi biluerko gara maila horretan. Urrengo mailan beste oztopo bat egongo da, eta bueno, horregaz jokatzen dugu jokuek. Nahiko estetika berezizeko ganera, Unity bidez sortu da hau, okerespana bilen, eta olako pertsonaia oso forma berezizik erabiltzen zen pertsonaia da egiz izan, begizatik sartzen da joku da, naiz eta bi pertsonak, bi ikaslek garratut egon, eta benetan hau jarraitzekoa, datorren hastien behibilko dire iragartzen apurtxu bet, eta ondinoko bide luzideko jokuek, ez teki argitaratzeko asmorik, baina asmoa da argitaletxe bilatzi eta hortik, finantzazio hori lortzie Dondanger de Boss kaleratzeko. Bestalde, nire argigunea deitzen da bide joku ezagutu genduen bertan, dala kasunetan, arrobi ekastolako eneko amezaga irakaslie garatzen da bilen bide jokue, hau da gehiago eumieri bideratute dauen olako aventura, lasai eta emozional bat ez emozioa lantzen deuz, izketalditzen eta adierazi biherko dugu zelan sentitzen gure personaize, azarra gauzen, triste gauzen, eta bar, eta horregaz jokatzen dugu, batezue, ipuntxue kontetako, nahiko partida motxak izango dire, ordu erdiko iraupena eukiko dugu maila bakotxak, eta horren inguruen, burbete, erabilera osasungarri sustatzen saietuko da bideojokuen inguruen, hau jarraitzeko batezue, unmetxik badeko guzen. Eta bukatzeko, Elikaon deitzen den hirugarren bideojokua aurkeztu duzkuen arrobeko ikasliek, eta hau da VR-era bideratutako bideojokuet, batez be, elikadurara bideratute, txenbidena erakutsi apurtzu bet, ez? Hau igual gehiago zen leke serious games bat, ez bideojoku arrunte baino, fan game bat zen biharrien. Baina honek txenbidena da, batez be, produktuen, nutrezio ez, mailak eta emaitzak adirazteko olako VR bidezko supermerkatu girotxe bat eukitzen man bideojoku txikitsu bezan. Nahiko aproposabe bai, batez be, VR bidez, ez, probetik etekon grazizegaz, gemergelan resonarrakazte duki ban, azkenean jentia beta horreko probetan, horregaz gora eta bera jokatzen. Eta, labur bilduz, aurkezpenako sondo gon ziren, horre ibil ziren, ez, apurrete bertondiko maila hori erakusten, baina beste buelta temon birako bebai, eta nik uste dut jente gehiago erakarriz, beretan, merezi dugulako joku ikusti Euskal Herri mailan eta buelta bat emotie. Eta, durago kasoki egaz bukatu horretik, beste albiste txikitsu bet be, ekarri gureko neke. Ze, egiz da euskarazko bideojokuen zerrendan ja beraun da piku bideojoku dauzela, baina, gamergela honetan beste bat euskaraz eskantzeko aukerik egin duen. Ze hip-hop, eskalatze bideojoku divertigarze jadagoneko euskaraz dau, gamerautxe alkartik euskaratu deu, barriro, Ibaio Jangurenen laguntzi egaz, instalatzaile presteta eta bar. Eta, dalako soramen kooperatibo bat, nun ibilko garen, besterik barik. Gure pertsonaizen pesoan mugitute olako, zango dugu, hasi itxurako esku eta beso luziedeki izan izakitxo batzuk izango gara. Eta gure helburu izango da, maila bakotzien, helmugara iriztia hortarako. Kolpekarizek asmandoko gatilloak izango dugu, esku bakotxa kontroleko dugu, eta heltzen joango gara, gora eta bera, oztopo desberdin gainditzen, helmugara heltzeko helburu gaz. Egiz izan, oindala aste batzuk euskeraz kaleratu zen, estaktu gederren oso antzeko da, eta hau aspalditzik, begize jota aukitzote hip-hop honeri. Baina, baitze, gamergelatara erutzeko asmo honegaz, ez? Lau jokalari bileleik esaldi berien, oso divertigartzea, oso koloretsue, unmintzako benetan aproposa. Eta hori ze, Windowserako zein Linuxerako instalatzaile deko guz, osak, sartun gure euskarazko bideojokuen zerrendara, eta bertan probetako aukeriuko dozue. Hau, Damian, zuri eskertu bihor dutxut, ezala konstiento ondino, baina
barriro Steam Familyra buelteta, zuk ere zitxeko izan du, bertatik hasi nintzen probetan, eta zan eban, ostras, hau euskera zegoteko guai egon leik. Nik daukat hip hop. Bai. Vale, behiratukot, favoritozen sartu dakot. Horean, nik uste hau umikasko gatiko da benetan, oso Probatzeko, bai, a ver. Hasik eran kaos utxe da, baina gero ja pikiek sustatzen hasten dire, genti oso engantzita geratzen da, eta benetan, oso ederra ibiltzeko euskera. Oso, no? Bai. Steamen familian magia eta Humble Bundleen magia, bai. Hori da, bai, bizin harteko nazte horrek, gustasko albidetzen duz. Oso ondo, poste naiz. Bueno, orduan oso emankorra izan zen, ez? Durangoko azoka. Bai, betiko moduen topera, atzeden hartzeko denporari parik, baina aldi berien oso posiko gatxe duzu, ez? Genti posika ondo lehenko zinuan, gaur gabea. Bai, guztiz. Etxera hile, baina, bueno, gentien erantzune oso positiboa dalez, bintxete, posik eta gustora matxe duzu, ez? Eta injosun lan horren, apurbet, emaitzak erakusteko bidie dabe bai, orduen, posik, oso posik. Ze ondo, datorren urtean bueltatzeko aukera dukaten. Hori. Datorren urtien gehiago zalantzari parik, eta ja bideo joku gehiago biltzeko aukera diko bai. Hori da. Ondo iruditzen badatxun, albiste nagusizek lan dute, laburretara pasetan gara, ze laburren artien badikogu zer komente. Azteko, iragarpen txikitsu batez dati finkatute ezagutu dugu, Suda 51 sortzaileen joku barrezen datie jaso dugu, Romeo is a Deadman deitzen da, eta otsailaren 11an, 2026ko otsailaren 11an estreneko da. Ezagutzen genuen dela azte batzuk, uste dut PlayStationen State of Play baten ikusi gendu lehenengoz, baina da Sudan oiko ambientazioa gehotxie eta oinarreze jarratzen dabezan akzinozko bideojokue. Suda 51 azpaduzun ezagutzen, No More Heroes, Killer is Dead edo Lollipop Chainsaw bideojokuen sortzaile da, Grasshopper Manufacture Studioko sortzaile. Eta, Romeo is a Deadmanen, kontroleko dugu lako robotitxuri edekon eta hilge dauen Romeo Stargazen izeneko pertsonai bat, oso joku kaotikoak, zoroak eta berriztu direk izan. Eta, espazio denboran zier, unibertso desberdinetako gaizkilien edo bilauen bile bilko gara FBI-ko erakundeko agente berezi bat izan da. Horan izan da ez, ja, esatezu, sekrestoa joku hau, baina, gauz Devil May Cry edo, epatu dugun No More Heroes bideojokuen estiloko atalbarri baten, ez? Orduan, konboz betetako duelo bizkorrak eta dinamikoak, espatak, pistolak, meka robot erraldoiek, espaziontxizek, apurretanetarik biltzen dabeen joku bizkorra, dinamikoa, zoroa, odoltxue, izango da Romeo is a Deadman, eta, olako proposamen eroak gustuko dekizien entzat, bentzet, robetako bai ikusteko jokue. Oso pulp dana, eta gero bebai dauka kredituak Cowboy Bebopen toke bat, ez? Ikusten dugu Gundam bat bebai, bastante, ez da gizela, ez? Baina pixka karaia ero, ez? Dana da... Eso goan berro da horrekorrien, bai, eta aldi berien koloretxue, odoltxue, esket dana nazten dugu. Eiz dago itxuen bizarela, bere historizoa kontatako modure, baina behin kliketzen badatxun asko gozatzekoa da, Sudan estiloa. Eta, aipatu dugune, otsailaren 11 honetan, ordenagailuetan eta PlayStation Post zein Xbox Series kontsolatan estreniko da, Romeo is a Deadman. Ondo. Elegante. Aurrera goaz beste albiste txiki batega, soengoan niri asko interesatu ondozten proiektu batena. Oindela azte batzuk ikarri notxuen The Legend of Zelda Indigo ROM-jakan, iragarpen barrize, eta pasadan hastien, garatzaileek hasi ziren beste vuelta atemoten, beste barritxasunek eta orkesten, Ocarina of Time oinarri hartzen dabeen ROM-jak honen inguruen. Lehenengo albiste txarra da, ez dugule jasoko 2025 bukaeran, berez ordurako iragarretxe uki bien, baina, esan da bez, ezala data realistie eta 2026-ako berandutuko da bela. Baina bentsete ikusten da lanin ibili dizela, hori zapatu da moduen, Ocarina of Time oinarritzeta hartzen dugu, eta eduki eta historizio parrizek sartzen dutoz. Eta egon dira aipatzen, batez be, azkenengo hilabetitan hartu da bezan erabakizek. Orduen zer ikusko dugu ROM-jak honetan. 8 ziega berri, mundu barri oso bat, eta bakotxien garatxo biherreko boss edo buruzagi barrizek batuko deuz Indigo honek. 8 aipatu dudaz, baina zelan ez, amaierako txain nagusize, bestelako areri arruntek, mini buruzagizek, lan
nahiko potentia itzen da biziz izan, Ocarina of Time hartunde, eta klasiko honen salie bazara jarraitzen behar da. Historiz eratzerakoan adibidez, kometan dabe, ibidiz aldatzen izketaldizen sistemie, oin asko zeroso dekiela eurek presteda benkidoi barri hori sartzie. Liki kasuen be modelo barrizek eta animazioak ikusko duguz, oingo honetan 37 urte dekoz, abentura honetan, Ocarina of Timeen jarraipena dala esan leike, eta orduen, objektu barrizentzako, animazioentzako, gauza berrizek gehitzu da bez. 50 bat animazio barri preste da bezala aipatu deu Indigo honen egileek. Hortaz gain, abilizien sistemi egongo da, beste animazio eta beste power-up batzuk, indartzaile batzuk lortuko duguz. Hor ikusten da, adibidez, eraso birakari zentzako 3. maila bat, nolako tximista batzukaz kolpea temoten dauen lurren txai gehiza hori jotzeko. Egiz izan, pasada bat, ikusti holako gauza berezizek Nintendo 64ko joku baten. Eta bukatzeko, arropan eta jantzizen sistema ikusgarri bet ezagutzen amon dabe. Apuruten dabena da, adibidez Breath of the Wild edo Tears of the Kingdomen moduko arropa sistemi eratu, orduen, linkentzako adibidez buruko, gorputzeko edo hanketako elementuek aldatzen joango gara, adibidez bizarra edo higi aldatu leikez, erropak maila desberdinek ez da horreko betxe joango gara, kolorez aldatzeko aukeri dau, kusapioa egiz izan, eta inozu, ostras, landa biz hau da nahitzen. Baina egiz da, nahiko lantalde potenti dekila, jende barrez egeitzen ibildire proiekture, eta apurka-apurke ordoaz joku fintzen, maila aldetik ez da pasegure bez, bai egiz da eduki asko dauzela, baina ginoie kontuz eukin gure da bela, sartu gure da bezan eduki danatan. Eta hori ze, printzipioz 2026 ikusko dugu Legend of Zelda Indigo hau, eta kontsola originalin jokatzeko aukeri egongo da, baina batez be mulagailuetan ibiltzeko pentseta egongo da. Flipantia kontsola berrizana, ez? Batez be. Bai. Claro, gero be zuk askotan, ez? Komentatu izan dozu, badarela zerotik egindako Ocarina of Timeak jolastu lehizkela laukan, eta ez, kristonetako resoluzioakin, eta gauza batzuko betuta kamaranak, eta hola, kasu honetan, hau izango zen, jarraipen bat, implementatzen ditxola gauza pilo bat, eta zenbate ordutako esperientzia izan lehike? Nik uste nahiko luzi izango dela, orduek ez da zehaztu, oinoko, azkenien, gauza pila prestan da biz. Baina, karo, saspiziega bat dire, gero tarteko mundue, ordu asko gongo dire, seguronik, Eta gero, alde batetik igual mugatu egiten dabe bai, ez? Nintendo 64 batean jolastu ahal izatiak, baita, ez? Mugatzen dago. Baina xarma bat emoten dut, igual baita, ez? Jokalari askori. Nik uste bai, azken finean, egize da dauzela proiektu barri asko hartzen dabenak, ez? Estilo sarra, baina kontsolara eta kontsolako muga horretara, ez? Mugatute, beste gozaga lortzen da. Egize da, aldi berien, Claro, Ocarina of Time adibidez Span erabiltzen, Nintendo 64ko expansion paka, RAM gisa sartzezela kontsolieri, orduan olako geusataz baliatuko dire. Benetan inaltzana, baina joku potentia hoitzeko, baina aldi berien kontsolako muga horretan mantentzeko. Orduen trampa batzu bedo startien, baina bai. Ze puntutaraino jendia jolastuko dau ontarak Nintendo 64 baten? Ja, egingarria da, faktibilia da. Bai, faktible, azken finien badauzolako dugu kartutxo esan dire. USB-tik ero kargatzen dozuna, edo ez? Hori da, bai, Everdrive eta lago kartutxoak, hori, zuke ROMa sartzen duzu bertan, eta biltzeik ez ROM bakarra edo hainbat ROM, gero horrek aukeratzeko. Baina bai, egize da, horrek eskatzea txule kontsola originala eukitzie, kartutxo hori eukitzie, ez, eta beste lan bada. Pentsen nahi geizenak emulagailu bidez jokatuko da bela, eta listo, baina bai. Bai, itxura ona, eta gero orduan, ja jolastu leike Ocarina of Time ondo, ja dago bukatuta. Indigo hau ondin ez du bukatute, dekina da kaleratute demo bat, aspaldiko bertsio batena da, eta nahiko txukun, horre ikusten dire mekarika barre bat, objektuek, etxaizek, eta ikusten da, zelako lana da bizin leitzen, baina nahiko aspaldiko da, ordutik ona hainbat eduki barri gaitxe joan dire, azken finean. Vale. Bueno, hor txatian komentatu dau,
Zazuradiak Italei buruz hitz egingo dugun, eta nik saltatu du este spama sala, eta nabilen hemen realizazioan nola bum, blokea bindo, eta gero desblokeatuta esaitzut, Italei buruz, ez da spama. Bai, Jaitel, nahi bat zuen aipatuko dugu salto bat, Bai. Itale, Irule, o Jairul, o, a ver, hori, hau era ja, bai, hori da, gira, bai. Ez, nire ondo betatea Jaitel, baina... Arrazoiko tarrek. Hori da. Bai, berez Jaitel da, bueno, jaspalditzik martxan ibili dan proiektu bet, berez, Riot Gamesek erosi eban, 2008 garren urtien, ideia hau, Hypixel Studiosoan ideia hau, dalalako Minecraft eta Skyrim batzen da bezan, ez? RPG nahiko potente bat. Eta, bueno, ondire 2008-tik, Riotetik, printzipioz joku aurrera eruten, baina azkenien ekainien proiektu alboratzeko erabakizea hartu bien. Alan dabe, Hypixeleko arduradunek barriro erosi bien lizentzia hau, Jaitelena, eta orain arte prestatuketakoarekin jarraitzen ibili dire. Horretaz gain, urtarrilaren 13 Early Accessa aurreti asko sarbidi estreniko dela aipatu dabe. Eta, bueno, egize da, eduki nahiko gitxigaz estreniko dela, hori aipatu dabe, esan dabe, azken urtietako lana purbet bermoldatzen da bizela, gauz asko falte dizela, baina, betxeta aurreti asko sarbidiegaz batera, komunitatiegaz elkarlanien garatu gure dabela Jaitel hau. Urna epatu da moduen da Minecraft edo Beloren egaz, antzekotasun handiz edeko zen jokue, bat ez be voxelen astiloa, estetika hori, bizirautie, sortzie, baina gero borrokan aldetik esaleike gehiagartzen da bela, The Elder Scrolls edo Skyrim eta lako jokuen, lehen pertsonako, zein hirugarren pertsonako borrokak, aizkorakaz, armakaz, magizegaz. Horokoren nahiko itxurona deko, jente asko deko zain, ikusi dugu moduen gure irratzaileko txatien. Eta aipatu dugune, 50 bat garatzaile kontratutu berri dabe, antzadanez joku garatze jarraitzeko, baina urtarrileko lehenengo build honetan, aurretezko salbide honetan, ondino ez dugu ikusko eureken dabe lana. Azken urtietako apurrete salbeti edo raskateti lortu daben lanan emaitza izango da, baina garatzen jarraitzeko asmoa dago ondino, petzen eiot, hainbat urte luzez. Oinarrizko diseinua 20 eurotan estreneko da, Steamerako ikusko dugu, esparkatu, euren launcheretik ikusko dugu, baina aldiberien mod estena potentiebe agindu dabe garatzaileek, dinoenez, komunitateak batuko dire, eskaintzeko jokuen garatzeko tresnak eta programak azken finen, eta horregaz, Minecraften edo Belorenen ikusi dugu moduen, jokua berazten eta sendotzen ibilko dire, komunitateak batera. Itxura brutala dauka, desde luego, nik bere garaian Beloren probatu neban, gustau jatan, bai. Eta Minecraft, aski ibiliga, eta incluso Cube World, bere garaian aski ibili ginen, honitzen, eta ez dakit, itxura oso hona dauka. Emoten dau zerbait berezia proposatzen da bela, eta pentsa probatzeko gogoakin. Bai, hori ikusten da, bai uko da bela Minecraften oinarriz izango zana, baina gero aldiberien modakaz ikusten da olako ikuspegi isometriko duen tiro jokuek eta bestelakoak garatzen ibiki dizela komunitateagaz. Orduen, aukera asko dekoz, beste pelotazo bat izeteko, baina dinogune, bierko dabe kaini emoti, azken finen, aurretezko sarbideen estenetan da, baina ondino horren eskaz eta eduki aldetik horren urrize bada, kare, igual jentiek alboratu ingo dugu, gero ez du probeko hainbat urte luzez, ez dakit. Horre apostu nahiko arriskutsu egin da, ikusko dugu jazta. Irtetzen da momentuan, eduki dago heldutasun puntua, bestela... Bai. A ver. Guztiz, ia eslan datorren, baina, momentuz nahiko txura politzeko Jaitel honek. Oso, no. Eta ez dakiz elangoa esan denpora aldetik damen, igual beste... Denbora ez pixka justillo, baina gustoko jaten gutxienez aipatzea, eta batez ere azkenak ikusteko gogoa daukat, baina, zeuke erabaki. Bale, gogasun azkenera gogazu zenien, eta gero bestek aipatuko dugu, bai. Ados. Bai, esposeteot, Carmageddon eri buruz zabitzela, ez? Bai, hori da. Ze, bueno... Klasikoen artean. Beretan, nahiko baraztute datorre. Carmageddon barrize iragarri dabe, Rogue Shift ditzen da, eta 2006 PC-erako eta kontsolatarako ikusko dugu. Egizera nahiko joku berezize izango dalaz, hartzen duz Carmageddonen, lastarketa
odoltsu eta violeto horrek roguelike elementuekaz batzen deuz. Bueno, erakustu, apuret, robotak eta zombisek eta bar, igual ordezkatzen da bezala, ohiko pertsona gaitzik, ez? Baina, bueno, Carmageddon da gizizan saga bat nahiko maitatu, jente askon artien, eta ez da benak ikuin joku edo jarraipen handirik. Orduen naiz eta beste formatu bategaz itxuli, nik uste dut, ondo torko dela, probetako da ikusteko. Baina ia zelan estaretan dan, eta peintet lehenengo bidizo honek, untxe ikusten gabizenak, nahiko itxura politxedeko, hor ikusten dugu bilgaio desberdinek, roguelike elementu horrekaz gure kotxi hobetzen joango gara, bere armak eta bestelakoak behin jartzen joango gara, eta bueno, orduan helburu da, lastraketa solo horretan, bakeros eta urruna eltzen ibiltzia. Ez dakitzen tamian, zuk espero zendune bada, edo igual... Bueno, bai, probatu arte ezin da jakin, egia esan... Carmageddon originala be pixkate hortu izi joian, ez? Ez dakite... Bai, a ber... Esaten duzu, zombien kontua gaitik, gehiago ze gaitik? Bai, ez da horre zentsura purbet egon zala bere gara izen, ze Carmageddon originalien begon zan, ez? Zombien eta kontue pertsonak ordezten biesla. Baina, bueno, ez dala esa, hartazpuni ebez, baina, bueno, nahiko itxura nahiko. Gero tengo die moda, ez dakit. Esate dutena da, ez dut uste inor ibiltze zanik hori izan pixka eta itzakisa, ez? Jiji, eta gero ya jolazte zinioan, ni bentsate nire estiloa esan asko, karrerak irabazteo baino beste kotxiak zontzitzia. Bai, nik ez dut uste lastraketa bat bukatu dutenik bez. Bai, baina nik uste dute gehi hau zala hori, kotxia hobetzen dozu, borrokarako, eta bestia zontzitzia hori izan modu errezena, ez? Bentsat hasierakoa. Nik uste pasauta badaukatela. Bai, niri bentsat barri honetan roguelike elementuek bai irakartzen dozti, ondoen jeba dauz bentsat, azken finen horra ipatzen da, bai kotxeko betu eta hori dana, baina gero lako mutazio batzuk egongo dizela beste lasterretan lortzen goazenak, suposatxeot Hadesen estiloko bedeinkapenak eta lakoak izango dizela, ez? Eta, bueno... Dana doiaz nahazten, ez? Emoten dago, ondo, bueno. Bai, zen beti epatzen dugu, roguelike ja oso ikusitzeko gu, baina aldi berien beste genero askogaz elkartzeko aukeri ekondino, osea que, bueno, lastarketa soroan artien ikusteko oso bat ematzuk, baina interesgarri izango da ikusti ia zelan datorren hau. Oso ondo. Bueno, nahi baldin badozu aipatu falta den bisa, nahi bozu gainetik, edo urrengorako laga. Bai, garetik apatzen dugu, alde batetik replaced, aspaldianek ezagutzen dugun akzinozko bide estetika duen bideo jokuek, jaso dugu behin betiko argitaratze dati, egitze da, sarritzen iragarri dabela eta gero atxera bota izela, baina egune gazta dana dekogu, datorren urteko martxoaren 12 estreneko da Satcat Studios taldiek, aspalditzik iragarri daben bideo jokue, ikusteko, benetan trailerrari emon begira atxu betz, da lako etorkizun distopiko baten girotzen dan plataforma borroka da tiro joku bet, pixel art oso politxegaz, efektuak eta bar, ikusteko da ere benetan. Eta, bueno, PC-erako eta Xbox Series-erako jasoko dugu replaced hau. Eta bestalde, League of Legendsen borroka jokuek, 2XKO, eurrekoan etxuna, azkenik zelan deitzen dan da. 2XKO. Bueno, PC-en estrena hostien, nahiko arrakazta potute lortute, datorren urtarrien PlayStation 5 eta Xbox Series kontroletan kalderatuko dabela, ipatu dabe Riot Gamesekoak. Osea, hori ze, nahiko garrera hona aukin dabelez, kontsoletako jokolarizek posteko arrazoi deki esor. Osea, barrenatu birko da hemen bai. A ver, bueno, nik badakizu, oin momentuan, txiten jaenakin, ez dut probatuko, pentsatzen dut, baina bai, bueno, ondo dago egoti olako gauzak, eta bere aukeri daukagun probatzeko. Hori da. Nire ustez, momentuz, Nikoa, saioari amaire imoteko, ia... Hori da, ordu bete pasa egin dugu, eta, bueno, petikoa, eskerrik asko entzuten osatenei, urrengoan espero dugu aritze gotia hemen, eta ez ibiltzea jendia baneatzen, eta olako gauzak itzen, konturatu barik, eta hori, eskerrik asko entzutea gaitik, ondo izan, eta laester arte. Hori da, torna arte.